Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorri. Ostirala iritsi da, urtarrilak 18 dugu gaurkoa, eta gaur elkarrizketa bat ekartzen dizuegu, baina ez dugu platoan egingo, baizik eta Nafarroako Parlamentuan egin genuen. Laura Perez elkarrizketatu genuen, eta aurreko urtearen 2018aren ebaluaketa egitea eskatu genion, baita legislatura osoarena, 2019 hau berezia delako, hauteskundeak direla eta noski ahal dugu eta orain baien arteko gatazka edo krisiari buruz ere galdetu genion. Gero ikusiko dugu ze kontatu zigun. Eta gaur horretaz gain, ze eskiniko dizuegu atzo emandako ekitaldi bat Iruñan, gaur ere jarraitzen duena, jardunaldi bat. Atzo Sagrario Aleman Euskaltzaina elkarrizketatu genuen hemen platoan horri buruz, eta gero arratsaldean han izan ginen, Baluarte Jauregian, hizkuntza txikiagotuak hizpide hartzen zituen jardunaldi horietan. Orduan saioarekin hasiko gara, goazen. Hogeita bat garren mendeko bi efemeride ditugu gaur. 2000 garren urtean Estatu Batuetan zientifiko talde batek begi artifizial bat sortu zuten objektuen silueta ikustea posible egiten zuena. 12 urte geroago, 2012 garren urtean, SOPA legeak Wikipedia web orria itzali zuen 24 orduetan zehar. Itzalaldiak iraun zuen denboran webgunera sartzen ziren guztiek hurrengo mezua aurkitzen zuten. Imaginatu ezazu ezagupen librerik gabeko mundu bat. Goazen gaurko urtarrilaren 18ko titularrekin. Alfredo Sada elkarteko 30 artistek Iruñeko hiri paisaiaren geometria eraman dute Kondestable Jauregira. Kuadroek forma eta estetika sorta zabala dituzte, egile bakoitzak teknika, estiloa eta edukia aukeratzeko askatasuna bai du. Biharko larunbata udalaren euskarazko haur programazioak Collins Clownen ikuskizuna dakarkigu, zehazki Kiriko Oiarra eta 3 txerrikumeak ipuin tradizionalak. Emanaldi bakoitza izango da, eguerdiko 12etan bat eta arratsaldeko 6etan bestea. Bi hitzordu hauek Mendillorriko Zibiboxean burutuko dira eta sarrerak 3 euro balio du. Alargun pentsio basuen diru sarrerak osatzen dituzten kenkari fiskalak aurten 2,1 gehituko dira. Erretiro pentsio basuen kasuan 5%. CaixaBankek iragarritako lan taldearen txikitzeak 106 enplegatuari eraginen die Nafarroan. Parlamentuak Nafarroako administrazio publikoetan euskararen erabilera arautzen duen dekretua indargabetzeko mozioa baztertu egin du. Jarraitu dezagun programarekin gaurko egunkarietako azalak birpasatuz. Lehendabizi, Diario de Navarra. Lerroburu nagusi hau ipini dute. Madrilen ere ahal dugu Podemos alderdia apurtzen da, 2 puntu. Errejon Iglesias utzi eta Carmenara batu da. Azaleko argazkiak Totalan mendian putzu batera eroritako umearen kasuari egiten dio erreferentzia. Lekuan egiten ari diren lanak erakusten ditu irudiak. Azpian hurrengoa irakurri daiteke. Julenen erreskatatzea atzeratzen da. Diario de Notiziasen txanda. Titular hau nabarmendu dute. Nafarroak 2017 diru zaintza positiboarekin itxi du. Lehendabiziko aldia da 10 urtetan.
Azaleko irudian pertsona talde bat batez ere umeek osatuta, hainbat liburu kasetan eta furgoneta baten barruan sartzen ikusi daitezke. Izenburuak honela azaltzen du irudia edo egoera. Aurizberriko biblionetak kakotxen artean, 32 herrietara liburuak eramaten ditu. Gara egunkariko lerroburu nagusian hau jarri dute. Sarek marlaskaren hitzak aintzat hartzen ditu, baina ekintzak lehenbailen ematea eskatzen du. Argazkiak jendea maleta eta motxilekin oinez bidaiatzen eta ondoan polizia batzuk hauek begira erakusten du. Titular honek laguntzen du irudia egoera azalduz. Bizitza hobe baten bilan, karabana berri batek Estatu Batuetara ailegatzeko exodo gogorra hasi du. Komunikabide euskaldunak, berria egunkarira joko dugu lehendabizi. Goian iskin batean eskuinean, hurrengo edukia izenburu honekin. Otsarkoagak bazter batean jarraitzen du. Beherago lerroburu nagusian, Gasteizen AHTA lurpean sartzeko 434 milioi jarriko dute erakundeek. Ondoan azaleko irudiak hurrengo izenburua darama. Hilik aurkitu dute 9 urteko ume bat. Alboan ezkerrean, hainbat berri edo eduki. Ekonomia arloan Juanjo Jorden Narbaleko langile batzordeko idazkariaren esaldi bat daukagu. Gobernuek enplegua sortu behar dute eta ez suntsitu. Horren azpian sagardoa, txotx egiteko garaia. Beherago, San Sebastian eguna, hori gehigarri berezia da, eta alboan zutabe txiki batetan, berri gehiago, Arian atalean, Mike Brexiterako eginiko B-plana urtarrilaren 29an bozkatuko du komunen ganberak. Azpian, kulturari dagokionez, euskal letren izotza urtu zuen Michelena. Eta kirolan, kanporaketa bere aldera irauli ezinik aritu da Reala. Amaitzeko bekaldean, biktimen lobia deritzon berria daukagu eta azpititulo honek honela azaltzen du. Grande Marlaskak ez dio zentzurik ikusten presoak urruntzeari eta desagertu delako. Bukatu dezagun Euskal Herria Irratiko webgunearekin. San Francisco eskolako jolastoki estalia jadanik zabalik dio lehendabiziko albisteak. Eta alboan beste bi berri, CaixaBankek iragarritako lantaldearen txikitzeak 106 enplegaturi eraginen die Nafarroan eta azpian Joaquin Lizarraga ikastetxearen izena euskeraz bakarrik dagoelako kesu azaldu da UPN. Iruñerriko agenda. Gaur arratsaldeko 7:00 Sanduzelaiko Zibiboxean eta tokiko jazz musikako urtarrila programaren baitan, Txuma Flamarike band taldeak ikuskizuna ez kontzertua eskainiko du. Doakoa izango da, baina gonbidapena aldez aurretik eskuratu behar da. Han bertan, Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 6:30 aurrera hartu ahal izango duzue aipatutako txartel hori doainik. Ordu erdi geroago gaur, arratsaldeko 8:00 Nafarroako Filmotekan eta Elena Taberna atzera begira deritzon zikloaren barne, Nagore dokumentala eskainiko da, proiektatuko da. Sarrerak 3 euro balio du. Gaur arratsaldeko 8:00 Baluarte Jauregian kontzertua euskeria eta Paz de Ziganda abesbatzen eskutik Euskaltzaindiaren mendeurrena ospatzeko. Mende berria kantuz izenburupean, sarrera 12 eurokoa da. Gaur gaueko 10:00 Zentral Cafe antzokian esketxak edo bakarrizketak zuzenean. Pantomima fullen eskutik izango da eta sarrerak 16 euro balio du. Bihar arratsaldeko 6:00 bestalde Sanduzelaiko Zibiboxean magiazko ikuskizuna itzal magoarekin. Magiazko loturak izenburuarekin doakoa izango da. Bukatzeko bihar eguerdiko 12:00 eta arratsaldeko 6:00 Mendillorriko Zibiboxean antzezlana euskeraz. Kiriko jarra eta 3 txerrikumeak ipuin tradizionalak eskiniko dira eta sarrera 3 eurokoa da.
Laino arteak mendebaldeko haizea ibiliko da, hego-mendebaldekoa nagusi, temperatura maksimoetan aldaketarik ez. Larun batean giro goibela euria egingo du batez ere egunaren bigarren partean, hego haizea ibiliko da, temperaturan aldaketarik ez edo gutxi igoko da. Igandean eguraldi ezegonkorra espero dugu, bereziki ipar isurialdean zaparradak maiz botako ditu eta mardulak izango dira, baina tarte lasaiagoak ere espero ditugu, eta aterrunetan ostarteak zabalduko dira. Ipar-mendebaldeko haizea zakar ibiliko da, hegoaldean prezipitazio urriago izango da eta lainotza ere saretuta egongo da, naiz eta ziertzoak tarteka gogorrio. Temperatura jaitsi egingo da eta lur maila ere bai 1000 metro inguruan egongo da. Iruin herriko albisteen txanda, lehendabizi Atarrabiako berriak. Igandera arte Atarrabiako kulturetxean besta jira lehiaketaren 23. edizioan parte hartutako lanak edo obrak ikusi ahalko dira, argazkiak. Sarrera librearekin, astelehenetik ostiralera, arratsaldeko 6-etatik gaueko 9-etara bitarte bizitatu daiteke, gaur izango litzateke esan bezala igandera arte egongo delako, eta igandeetan arratsaldeko 7-etatik 8-etara igande honetan. Amaitzeko, herriko elkarteei diru laguntzak emateko deialdia egin du Atarrabiako udalak 2019an zehar kultura ekintzak burutu dezaten. Baldintzak eta eskaera horriak konsistorioaren web orrian kontsultatu daitezke eta eskargatu, eta epeari dagokionez otsailaren 22 arte denbora dago, data horretan akituko da eta. Amaitzeko, goazen Iruñera. Udal web orriak pamplona.esek 9,8 milioi bisite izan zituen 2018an zehar. Bataz beste, egun batetan 27.081. Plataformaren erabilgarritasuna eta nabigatzeko erraztasunaren frogatzat hartu da hau. Bertatik gehien deskargatzen diren dokumentuen artean, enplegu publikoaren deialdietaz hitz egiten dutenak, Zibiboxetan burutzen diren ikastaroen ingurukoak eta gobernu taldearen kurrikulumak, alkatearena eta zinegotziena daude. Informazioarekin batera, kontsulta gehienak jasotzen dituen orrialdea agenda da eta bisitari bakoitza bataz beste 3 minutu ibiltzen da gune digital honetan. Berri gehiago Iruñean, udalaren zerbitzuekin jarraituz gainera. Asteburu honetarako Zibibox sareak familiei zuzendutako lantegiak edo tailerrak eskainiko ditu arte plastiko eta filmen edo pelikulen bikoizketaren inguruan. Larunbat goizean bihar pelikulen bikoizketari eskainitako saioa burutuko da Milagrosako Zibiboxean. Igandean Mendillorrin jarraituko du tailer honek 7 urtetik gorako umeentzat. Hala ere, hauek guraso batek lagundutak parte hartu beharko dute. Doako ekintza da, inskribaketa irekita dago eta zentroetan egin behar da. Arte plastikoen lantegiari dagokionez, igandean gauzatuko da elkarrekin sortzen 2 Jaol Kusama izenburupean. 4 euro balio du jarduera honek eta aurrekoan bezalaxe Zibiboxetan apuntatu daitezke interesatuek. Albiste gehiago, igandeari dagokionez Kondestable Jauregiak Kiarostamiren non dago nire lagunaren etxea edo donde está la casa de mi amigo gazteleraz proiektatuko bat da, pelikula eskainiko du. Filmak adiskidetasuna Irango ume baten ikuspuntutik kontatzen du. Arratsaldeko 5:00 izango da hitzordua doako sarrerarekin. Honetaz gain, otsailaren 3an igandearekin San Blas eguna dela eta San Nikolas elizaren inguruan erroskak eta gozoak saltzeko 21 postu ipiniko dira. Ermitagainako merkatuak Down sindromearen elkartearen bisita izan du aste honetan. Taldeak, elkarteak, saltokiak, merkatuaren saltokiak edo postuak ezagutu ditu eta Baserri Berri tabernako Iñaki Andradas sukaldariaren eskutik jaki edo elikagai osasungarriak jatearen garrantzia jorratzen duen lantegi edo tailer batetan hartu du parte.
Iruñeko udalak antolatutako ekintza da tailer hau, doako lantegi hauek profesional baten azalpenekin tokiko produktua zer den ikasteko. Eskola ikasleentzat eta elkarte taldeentzat ikusi den moduan pentsatutako jarduera da. Hauek interesa izanez gero, ikasle zentroek, eskolak, zentroak edota elkarteak merkataritza arlora deitu dezakete apuntatzeko. Hau izan da guztia gaurkoz, orain asteburua disfrutatu eta astelehenean ikusiko dugu elkar berriro ere.